Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Munduan beste asko lez, harta burua nozko lez, atzo aspertu nintzaden, maizu ez eta ezko lez. Poeta naizen ezkero, ez du zerurik espero, bederatziko platitut, lauzur eta bostero. Bai, arratsaldeon, nola aurkezten duzu? Nola aurkeztuko zenuke zure burua? Bueno, arratsaldeon, ni Xantiuterra naiz, Donezteko gazte bat, eta bueno, Doneztebar peto-beto sentitzen dena, lagunen laguna, alaia uste dut, eta bueno, lagunekin egotea gustoko duna, familiekin egotea gustoko duna, eta gazte normal bat, ez. Eta non sortu ziren? Sortu Donezteben, eta bizi ere bai. Eta nongo egiten duzu, zure burua? Doneztebarra ez, errate dizut, ni beti hemen bizitako naiz, eta nire burua Doneztebartza dut, eta bai, hemengo errango nizun. Etxetik kanpo bizitzen, noiz hasi zinen? Bueno, etxetik kanpora erran dizut, Iruñera joan nitzela ikastera, eta antokatzen zaidan, atautxita matxikin bizitzen, hori ez da etxetik kanpora, baina niretzat bai izan duzela pixko bat, aste guzia Doneztetik kanpora pasatzi ez nun sekula oporretan edola bai, baina hain denbora luzez, Arata joate Iruñera eta aste guztian egotia, niretzat pixkoa gogorra izan zen hasieran, hortziletan horitzen ez bueltatzen nintzen kriston gogukin itxera, autobus hartzeko desiotan, eta baina, gerora, beti handik bueltatu nintzen, beti Donezten bizi izan du naiz, etxe berdinen, eta hor segitzen dugu. Nomada izan zara? Ez asko, ez. Lana eta bizitza, nola uztartu dituzu? Lana egin bizitzeko edo bizi lanerako? Bueno, ni uste lana egin bizitzeko, ez? Azkenin, ez dut nire buru ikusten lanerako bizitzen, eta saiatu behin pinen bizitzeko lana egin, ez? Ez dut bertze... Ez nun bertze puntu bat inkusko nire burua, eta saiatu naiz, remonte mundun suerte izan dut, diru bat irabazi dutena gustatzen zaiten hori iten, eta alde hortatik oso konten ez, eta oain hemen udaletxeko afera hoikin, hor nabile eta gero etorkizunan ikusiko da. Beraz gustoko duzu, orain arte egin duzun lana? Bai, probatu dut, Leitzako fabrikan egon du nintzen, istripu bat izan duen arte eta susto txiki bat hartu nuen. Baina, baso mendian ere lanin nahitu naiz, Iruñeko enpresa batin, eta gerran oso gustora, kriston lana da, egun guzia kanpun zaude, eguldi txarra dago nien ere bai, baina, lan oso politia, oso ni uste betetzen duna, naturarekin kontaktu negote horrek, eta oso gustora ondu nintzen ez, eta ero, udaleko lan hau zerbait desberdina, eta ni uste mundu duzik probatu beharko zuna. Beraz, adina aintzinet joan ahala, bizitzakeriko izaten den ikuspegia aldatu zaitzu, aldatzen joaten da? Bai, dudik gabe ez, erraten izuna, 16, 17, 18 urtekin, zuk uste duzu kriston problema ituzula, eta azkenin, denborakin eta luzera behituta erraten zu, ze preokupazio benituen eta ez txorrada ziren, ez? Eta, egia erran, bai, aldatzen da pila bat, bizia bera ere aldatzen da, ez gu zartzen nahi garen adine hortaren familia heldu da, bikotia, etxe batin bakarrik zaude, leheno gurasoekin, orduan,
gauz pila aldatzen dire eta zu ere bai, ez? Eta ez bazara aldatzen, pues ni uste ez dela seinala inona. Beraz, ardura gusto sartzen duzu, orain ja hemendik aurrera izango duzun ardura? Bai, hartu beharra da, heldu den bezala, eta bueno, pixko bat serio izan behar da, gauzoitan, duzun ardurakin, pues bueno, bizitzen jakin, eta bueno, inungo problemarik hartzen dut. Zerutik dator harria, nondikan berriz argia, gau ilun honetan dakutz, zure aurpegi garbia. Bueno, Xanti, eta nola sortu zen zutan pilotan aritzeko grina eta gogoa eta guzi hori eta gaina remontean? Bai, bueno, pilotariako txikitatik izan dut afizioa, ez? Horitzen ez txikitan, pues bueno, nire eta txikin egin ditula postuk, orduan 25 pezeta jokatzen genituen, ni gorri bera urdin, eta beti izaten ginen, pues bueno, pikeao, bueno, beti asunto hori ez, atau txikin, eta bueno, afizioa txikitatik, horitzen naiz nire lehenbizko pilotaka da amatxinetxeko sukaldin, pues, 2 urtekin, paretan kontra, eta pues, hori ez, lehenbizko horiitzapen haiek. Eta gero, pues, bueno, ja unditzen joan itzenin, eta ja koteto herrian zanta, pues, eta gainera bueno, itxekua bezala, pues, nire atian lehen guzo baita, pues, beti bueno, remonte ikustera joan izan du gara, txikitik, ez? Bera beti finaletan ibiltzen zen, herrian giro berezia sortzen zen, eta horrek deitzen zizun pixko bat atentzioa, eta gero, pues, bueno, remonte eskola sortu zen Don Esteben, kuadrilla guzia eta gazte pila bat apuntatu ginen herritik, eta bueno, hantxe buru belarri ez, hasieran jolas bat bezala, disfrutatzera eta pues, txikitako gauzu zikin bezala, gozatzera, eta bueno, gero hori poiki, pues, bueno, ofizio bihurtu zen, eta oso guztu. Beraz, hasiera eskuz izan zen, edo ia zuzenean hasi zinen erramintakin? Ez, ni txikitan, bueno, eskuz haitzen nintzen, hemen txarutan, eta bueno, hemen herriko gaztikin, eta pilotan, eskuz. Gero, bai, hor tarte batin utzin nun, futbolen hasi nintzen lesakan, beti gazten, eta bueno, alde batera utzi nun pilota, eta gero, pues, bueno, ja, pixko eta 14-15 urtekin remonte eskola sortu zuten, eta orduan, pues, bueno, futbola eta remontikin, ez, hasi nintzen, eta azkenin, bueno, ja, pixkoa serio hartu barra nun remontia, eta bitakon bat utzi barra nun, eta, bueno, postua remontien aldein nun, eta ni uste, pues, ez nahi zagutzen, eta oso kontenez. Asmatu zinula uste duzu beraz, ez? Bai, ni uste baietz. Bueno, erremontian zaila da, zaila izan zen zuretzat, pixkat errementeko posturak, pilota hartuta botatze hori, edo ja aritu azinen zerbait... Bueno, hemen azkenin zonalde honetan laxoan haitu garenak eta pixko bat beti eskumuturran joku hori hartu badiogu, ez? Eta egiarran, pues bueno, hasieran nahiko errexo hartu nion, eta horrek ere, pues bueno, balio dizu, ez? Igual hasieran hain komplikatua iten baldin bazaizu, igual ez duzain bertze gukin hartzen, baina ni nahiko ongi hartu nion, bai posturari eta bueno, hori erratizut eskumuturrari eta horreri, eta, bueno, hasieratik oso gustora, ez? Egia da, pues, bueno, remonti ez dela kirol bat, 8 urtekin igual, ja entrenatzen hasten altzaren, ze behartzu indar bat zesta pisatzeko pilotak ere badu bere pisua, eta orduan txikitatik ezin duzu, ze ez dago materiala egokitu hain txikitako, baina, bueno, ja, 14-15 urtekin jendia esteko modua da, eta, bueno, ni orduan hasi nintzen, egia oso gustora, hasieratik, eta ez nuen oztopo hori ez nuen izan, ez? Aurrelari edo atzelari izateko erabakiare, ja aldez aurretik hartua zenuen? Ez, hori xele horri izan zen, ze ni lehenbiziko entrenamientuk egin nitunak atzelari bezala egin nituen. Bueno, hasi nintzen hemengo eskolan, orduan Lizaso zegoen hemen irakasle, eta errantzin, jarri atzin, eta hasi probatzen, eta lehenbiziko unak atzin, egia da, ez nula indar askorik, 14-15 urtekin flako nintzen, txiki, eta ez nun golpe handirik, eta bueno, atzetik aldu nahiten, ez? Eta gero ja handik demoratera bai nula aurrera
pausua, eta bueno, postura segitun hartu nun, batez ere goiko postura hori, komodo egiten zitzaidan, eta badire batzuk komodo sentitzen dira azpitik jokatzen, eta ni segitun hartu nun aurrelarin postura horiek eta oso gustora ez. Beraz, atzelari edo aurrelari izan behar, zer iduritzen zaizu dela lasaiago jostatzeko? Hombre, atzin desberdina da ez, baina atzelarik beti badu denbora gehixio pilotara hartzeko, postura igual ez da hainen bortxatua, gu aurrelarik beti biltzen gara goiko posturan, ez dela hain naturala, orduan beti orgalda bortxatzen zu gehiago, bakoitzak badu beria, ez? Baina, ni uste, igual aurrin esplosibo xigoa dela, movimendu guztik agudo xigo imarratuzu, eta denbora gutxigo duzu pentsatzeko, ez? Orduan, pixko bat zailago iruditzen zait aurrelarik. Baina atzelari batek kontrako errango dizu, seguro. Eta pelota, erabakigarria izan daiteke? Partido batean, pilota bera diot. Bai. Azkenin materiala mundu bat da, egun batin segun non kontra izaren pilota batek on iten dizu, hurrengo egunin pilota berak bertzen horbaiten kontra kalte iten dizu, orduan hor binakako partidotan eta oso punto garrantzitsuenetako bat materiala izaten da. Pilota aukerak eta zuek egiten duzue, edo hori enpresak egiten duen zerbaita? Normalin, enpresako partidu direnin, enpresak jartzen ditu pilotak. Ja txapelketa ofizialak direnin, edo pixko bat txapelketetan zaudenin, finalerdietatik aurrera, finalerdiek eta finala normalin pilota aukeraketak izaten dire, eta hor ja zu erabaki zuria da, ez. Pilotan aldea handia dago, pisuan? Ez, asko ez. Gure pilotak 128, 132 gramo hartin egoten dire. Orduan, aldia dago, sumatzen da, 4 gramoiek sumatzen dire, zu eskutan hartzen duzu, igual ez duzu hainbertze sumatzen, baina pelota jotzerak orduan bai. Baina, gero hor bertze gauz batzuk sartzen dire, ez. Pisua, bino gero, salida, frontisen lurra nola duen, salida, bote asko duen, gutxigo duen, joskera ongi dagoen edo gaizki dagoen ere askotan, igual sensazio ematizu pelota hori toskoago dela edo, eta orduan gauz horiek denak, azken nintzu pilota aukeraketa batin fijatzen zara eta horren arabera erabakitzen zu zein den zuretzako bena. Pilota behin aukeratuta, gero bere ezaugarriak mantentzen ditu edo izaten alda temperaturangatik eta bertze gauzengatik edo partidua aintzina joan bezala aldatzea? Bai, gehien tokatzen dena igual egun hotz batetik egun bero batera aldatzea, ez? Bai soinua, guretzat oso importantia da frontoian nola pilotan soinu hori, ez? Askotan hotz-hotzakin hautsia dagoela ematen du pilotak, ez? Bino bai, soinu hori edo temperatura hotz horrekin gelditzen dire, igual motelago gelditzen dira pilota, ez du hainbertzeko salida frontisan, eta zuek igual egun goxogo batin aukeratu baldin bazu, eta handik aste batera hotza baldin badago, hori notatzen da, ez? Bino, azkenin pilota denantza dire hori, egun batin zure kalterako da, bino hurrengo egunin zure alderako. Eta Xantiri nola gustatzen zaizkio pilotak? Biziak, motelak edo arerioaren arabera? Bai, gu azkenin normalin pilotarik eskatzen duguna da pilota zuzen ibiltzea, ez? Azkenin remontin ibiltzen den velozidadikin pelota zuzen etortzen baldin bazaizu edo behar den efektukin edo ez baizu estrainorik egiten, ni uste pilotari guztik konforme garela, ez? Gero bat ibiliko da gehiago, bertzia gutxigo, segun hor duzun parin nahiko duzu pilota gehiago ibiltzea edo gutxigo ibiltzea, baina bai pilota behinpin zuzen etortzea, pilota jotzerako orduan zu prest daudenin azken momentun ez egitea estrainorik edo hori bai eskertzen da gehien, ez? Eta batez ere segurtasun aldetik, kontutan hartu velozidade horietan ezker pareta jo eta igual pelota bat metro bat ate behar dena barrura egiten badu, igual aurpegin jotzen aldizu edo gorputzeko edozein ataltan eta pilotoiek harri batzu bezala dire eta hori da gehien eskatuko inuna edo eskatzen dena
pilota zuzen ibiltzea. Azkenin pilota nahitzeko behar duzu konfiantza hori pilotak ez dizula estrainorik egiten eta bueno, hori baldin badago ni uste nahiko dela. Bueno, eta orain zenbat pilotari ari zarete gutxi gora bera erremontean? Guain momentu honetan 25-30 arte hortan gaude, guain berriki goteto gutzin du, eta beti izaten da, lesionatuk edo lanangatik ezin dutenak edo porretan daudenak, eta orduan beti manejatu behar duzu margen pixko batekin, baina guain momentu honetan 25-etik goti uste dut 28 gaudela. Eta aste batean zenbat partido jokatzen dira? Guain momentun astin bat edo bi. Erratizut, denboraldin arabera o zenbat lesionatu dauden edo horri, estoxigoi baten alda, baina normalin horixe. Bi festival daude astin, hortzeguna eta larun batetan, eta hortaz aparte mugitzen gara fronton motzetan, Nafarro guzitik, orain berriki bukatu dugu estatuko zirkuitoa deitzen dena, 10 hiriburu desberdinetara joaten garen, eta azkenen horrek egun monotonia hortatik atetzen dizu eta laguntzen du, pixko remonte zabaltzia, guk partido gehiago izatera eta azkenen hori ere hona da. Euskal Herritik kanpo, berzirietan, sumatzen da, badela afizioa, gustatzen dela, promozioa? Afizioa dago pilotara generalin, adibidez Gijonera joaten zara eta Palara kriston afizioa dago, Madrilen esku pilotara ere bai, bere garain remonti ikaragarria zen Madrilen, guain berriki Bartzelonan mundiala jokatu da, kriston instalazio daudean joko olimpikotatik gineak, eta, askotan hiri batera Soriara joaten zara eta erraten zu, hemen afizioa izango da, eta bada afizioa, pilotak ikaragarri gustatzen zaie, eta pilota mundukin erlazionatu dagoen edozein hortara, ere bai jendia animatzen da, eta gu saiatzen nahi gara erremonten mugaok zabaltzen eta aber lortzen du. Pilotariak enpresari bihurtu beharko zarete baita ere enpresara emateko, edo enpresa nola ikusten du? Hau da, eta naiz erremontez, momentu honetan, hori zabaltzeko, berze tokietara eramateko, nola ikusten zu? Ez dakit nola izango den hori etorkizun hurbil batin, ez? Oain momentun, hor bi agente daude, bata hori amendi dela gure enpresa, erremontista enpresa, eta Erremonte Fundazioa dagoela Iruñeko Euskal Jaien du bere sedia, eta orduan fundazioekin iten dugu fronton motzeko zirkuito hori eta Nafarroko txapelketa eta hori gehien bat erabiltzen da, alde batetik Nafarroko turismo promozio bezala ere bai, azkenin, elementu kultural bat gehiago gara, remontia Nafarro saltzeko ere balio izaten du, eta bertzetik hemen ingurun sortzen diren festival hori, gazteik ikusteko, galarretara joan gabe, gazte batek ikusi nahi badu remontia zer den edo pixko bat txirrinta hori sartzeko, ongi dago herritikitara joatia eta han ikusten dute, eta gustatzen bat zai edo probatu nahi badute, hor dago ez, badire eskola desberdinak, Donezteben badu eskola bat, Iruñin bada, Atarrabian bada, orduan, hori hortako ere balio izaten du ez, eta hori amendi galarretan zentratzen den enpresa bada, eta handik bizitzia guain momentu honetan oso beltz dago, zinezko errango nuen, mundu guzik lan batu aparte, eta hango momentu honeri, o buelta eman bartzaio edo bilatu beharko dire laguntza instituzionalak edo lako zer. Garai batean, apostuek eta frontona beteagoak izan ziren gaur egun baino, ezta? Bai, eguna eta gaua da. Oaingo situazioa edo oain dela, ez dakit, 20 urteko gora, ez? Ni horitzen naiz, ni debutatu nun 2002an eta Iruñeko Euskal Betia zegoen. Urte haitan, San Fermintan kriston jende pila mugitzen zen egunero Euskalen, gero Labritera joaten zen, baita, baina Euskal betetzen zen, udan abuztun erdun zaten zen egunero abuztuko egun guztietan partiduk, mano-manoko final arte, dirutza mugitzen zen apostun dirutzak, oain ez zintzinistekoak izango ziren, eta, krisis famatoren ondoren,
egondu zen gainbera, handia izan zen, bai jende aldetik frontoian, bai diru aldetik apostutan, eta azkenen horrek ondorio ekarri ditu, ezain profesional izatea erremonte mundua gaur egun. Arrazoi zehatzak inork ez dazki, ez? Zergatik gertatu den? Hoi da, bat binoi izan dire, eta azkenin denak elkartu dira, eta ni uste krisi hori azkenin izan duzen azkeneko tanta, eta horrekin lertu zen dena. Eta aurrera begira nola zerbait aurrikusten duzu? Ez, nila urte desente batxut hemen, remonte mundun 16 urte inditut aurtengo da, eta mendik aurrera, nire etorkizuna ere ez da 20 urteko gazte debutatu berri baten berdina, ez? Orduan, etorkizuna ez da ikusten, orain dela urte batzuk ikusten zen bezaino paroa, baina, egia erran hor gauden pilotari uzik eta dena ematen ari garela, gure aldetik frontoira joan, dena eman, pilotan alita hobekin jokatu jendiari alik eta gehien gustatzeko eta frontoira joateko, hori da gure egunerokun edo gure helburua dena, ez? Eta gero, saiatu, handik edo hemendik laguntzak bilatzen, eta etorkizun hobexio bat badun erremontiak, ez? Eta pilota bisu bat utziko dugu alde batera, eta zure bigarren hankarekin hasiko gara, politikan eta batez ere, udaleko alkate bezala izatea, noiz erabaki zenuen aurkeztea hortarako? 2015ko hauteskundea bino lehen, egia erran, hor herriko persona desberdinak elkartu ginen, denak ikusten ginen aukera politia izan entzela udalera aurkeztia eta herringatik zerbait aportatzia edo bertze ikuspuntu bat ematia udalari, eta asmo horrekin poliki hasi ginen elkartzen eta bata bertzikin solasin, eta zu nola ikusten duzu gai hau eta zu bertzia, eta azkenin hori egierran urte bateko lanketa bat izan duzen, non elkartzen ginen eta 1000 gauzeri ingurun solasten ginen. Eta, ja 15ko hauteskundetan, erabakitzen zerrenda itia, eta zerrenda osatzen joan zen, eta, azkeneko alkate gaiado aurkeztu bartzen, eta, proposatu ziaten, ni ere momentu hartan, konpromiso hartzeko pres azaldu nintzen, eta aurrera egin ginen, ez? Eta ja aintzine doa, ja erran daiteke burutzen. Nola joan da, eta ze valorazio egiten duzu pixko bat? Dentik izan du da, ez? Azkenin, 1000 historia daude, 4 urtetan bizi ere aldatzen da, pentsatu, nita bertze zinegotzi bat ere bai, sartu ginen udalera, eta 3 urte eta pikotan, familia izan dugu, eta, azkenin, ni generalin lan politia da. Politia da, baditulako, ez dakit, herringatik aizarelako lanin, herriantzat, eta gero tokatzen zaizulako 1000 persona desberdinakin tratatzia, gai desberdinetaz, eta aberasgarria da alde hortatiken, oso ez, eta gero, sentitzen duzulako herringatik aizarela eta ustez ongi aizarela, eta, etorkizunin, igual baten erranen du, honek intzun ongi edo izun gaizki edo, eta, alde hortatik, aberasgarria. Bertzalde txarra du, gai batzutan, tokatzen zaizula, ezetzko erratien horbateri, edo konfrontazio batzuk izatea bertze batzukin, edo, bino, hori garbi ginen, udalan sartu ginen, denan guztoko ez ginen lain bar, eta hori da alde txarra duna, ez? Baina, bertze, ni valorazio positibo egiten dut, 4 urte hauena, gure programan zuaien iaia dena bete dugu, edo saiatu gara kumplitzen, eta horrekin, ni uste, gu horrekin aurkeztu ginen, eta hori bete dugula, eta horrekin oso konten. Eta zure ustez zer da politiko bateri eskatu beharko zitzaiona? Ni lehenbizi politiko bezala naiz ikusten. Hori... Zuko herriko diatzaila bezala. Asira batin erantzuaten, politikan sartu zera, eta ez dut herri txiki batin, nola doneste bezalako batin,
politika egiten da, bino gehiago egiten da herrian gestionek edo, zuk erran duzuna, kudeatu eta bueno, bertze ikuspuntu bat eman udalari ez, bino politika ere ez dakit egitera letzen garen, hain herri txikitan, Iruña batin eta herri handigotan igual bai, bino hemen ez dakit, bino bueno, sartu ginen eta bai. Bai, eta zer bizkoa galdera horretan ari denari zer da gutxin eskatu behar zaiela? Ni hori garbi nun, ez dakit herritarrak ze pentsatuko zuten, baina gu garbi ginen herringatik lan ingo ginula, eta azkenin, gauza garbi azaldu behar ginula herriri, eta denari berdin tratatu ez, hau da, norbait keja batekin etortzen bat zaizu, ezin diozu ez zerran, eta bertzen norbaitei keja berdinakin baietzkoa, ez? Hori garbi ginen denakin zintzo jokatuko ginula, eta denakin berdin jokatu ezkero, nahiz eta momentu hortan igual aserrea sortatu ezetzko errandiozulako edo, ikusten badu denakin berdin jokatzen duzula, azkenin pentsatzen dut ulertuko dula, edo gure alde honetan ere jarriko dela, eta erranen dela, igual arrazoi pixko bazun, eta orduan behinpin zintzo jokatu eta denakin berdin jokatu. Aurrekontua handia daukezue Donesteben, ongi iritsi zarete, behar gehiago izango zenuten? Bai, egia erran, aurrekontua, dagona da eta horrekin jokatu behar duzu, ez, partidetan eta hola, eta gu saiatzen gara ditugun, programan ekartzen genituen edo gauz horietan, pixko bat, diru bat hortara eramaten, baina, jakinta Donestebe zerbitzu herri bat dela, aurrekonturren ehuneko handi bat langilegoan eta gasto fijo itan joaten da, orduan ez duzu ere nahi aina diru jostatzeko hau berritzen edo bertzia egiten, ez? Baina, ni uste gauza politia egin txugula eta egingo txugula hemendi bukara arte, eta alde hortatik, ezin gara kexatu, ez? Hartu ginen udala, eta ni uste ekonomikoki ere, hobe xio utziko dugula, orduan, alde hortatik oso konten indako lanakin. Eta primizia moduan balen bada ere, agian oraindik ez duzu erabaki, baina berriro aurkeztuko zara? Ez dut uste, alkate gai bezala, behinpin ez dut ikusten nire burua hurrengo urtetan, baina, nor daki ez, agian? Ez dakigu, hori da. Oainik, hauteskunde prozedura hortan ez gara hasi errateko modun, eta ez dakit, nik ez dut uste izango naizenin, zerrendan joateko arazorik ez dut izanen, bino alkate gai bezala ez dakit, ez dut uste. Oain, ez dakigu zer karko duen etorkizunak. Dena hemendi bukaera arte errandu zuen gauzak ere akitu nahi duzuela, ez? Nolabait ere hor programan zinutun zen horiek. Gauza batzuk martxan jarritugu, bertze batzuk burututugu, eta bertze batzuk geldituko dire hasiak eta bukatu gabe, ez? Bino, hor hasi ginenin eta orain dela gutxi hartu ginen programa, eta repaso bat eman behar dugu, ez? Eta poliki betetzen joan gara jarri gintuen zera guzik, puntu guzi horiek, eta gainera, bertze batzuk ere igual joan dire sortzen, eta egin direlak, eta azkenin horrek, erraten izunez, postasun hori ematen du, eta ikustia, lan indugu, zerbait atera da, eta azkenin zerbait utzi behar dugu ona herrintzat, ez? Igual egunerokotasun hortan udalean ez duzu ikusten, ari gara zerbait egiten, pixko bat horri jotzen zara, baina gero kusten duzut pixko bat distantziara begituta gauzak atetzen direla eta gauzak egin direla. Gainera erran behar, alde batetik Donestebe dago, baina Malderrekan monkomunidadea ere baduzue eta hor Malderrekako hainbat herri zaudetela. Bai, hor Donesteben dago mankomunidadeen sedia eta hor Malderrekako herri guztik elkartzen gara, baita Bertizarana, eta hor, zerbitzu zehatz batzuk daude, euskara zerbitzuak, gizarte zerbitzuak,
tokiko garapeneko komisioare bertan da, Zaborran taldea ere hor dago, eta orduan, horra adibide bezala, gero legealdi honetan sortu da, uraren bailara deitzen dena, turismo aldetik lantzeko gure bailarako produktu erango ginen, ez? Orduan, ni uste hor bai erakutsi dugula elkarlanin badakigula lan egiten, eta azkenin baztan, bortzirikin eta malerrek elkartu gara hor agente hori sortu dugu, eta ni uste hori bertze legaldi hasieran gure objektibotan etzegon gauza bat sortu dena, gu hor parte izan dugarena eta pozik egoteko edo arro sentitzeko gai bat dela, ez? Eta, holako adibideak badire gehiago eta egiarran alde horrek ematen dizu poztasun. Beraz, proiektuak nola baitere ja bukatzen, eta ja bi gauzetan, ja bai pilotan eta bai politikan edo erranda ezagun udalgintzan, aurrera begira, lasai edo ja garbi dituzu gauzak. Ez, lasai pixko bat ikusi zeldu den eta horren arabera erabakiak hartuz, ez? Erez ez dut epe ertain luzerako planik, orduan lasaitasunez hartuz gauza eta erabakiak alik eta hobekin hartuz, bai batin eta bai bertzen. Asko zezobekiago dabil munduan judua. Eta hola ez pasan, zarnerila kalabazan, ipuitxit barregarriak kontatu nituen plazan. Xanti, zure ustez gizartearekin konprometitu behar da? Bai, dudik gabe ez, eta guain dugun konpromesua handitu barko dezela ere uste dut. Natura babesten da? Zaintzen da? Ez bezain bertze ez. Hor, mila arazot jugu naturarekin lotuak eta gure kontsumitzaile paper honetatik ez du bate laguntzen. Bidaiatzea gustoko duzu? Gustatzea bidaiatzea, ez bidaiak prestatzea. Hori neskari uzten diot, bero gustora hartzen dut nik bidaiatzea. Eta nora gustatuko zizaizkun adibidez bidaiatzea, joango zinen gustora? Badut hor, bidai bat, aspalditik gustoko egingo nula eta inoiz ez du demorik izan, eta Nueva Zelandara bisitatzea gustatuko zitzaidan bai. Eta egun bateko ateraldian, mendia ala hondartza? Gustora o mendira, baina hondartzan ere gustora goten naiz. Bazuten ala beharrez ere joan behar hondartza? Bai, kunplitzeatik eta bietan azkenin bietan gustora. Herria edo ala hiria? Dudik gabe herria. Herri txikia, handia? Doneztebe. Mitozalea zara? Pues ez gehiegi ez, baina oain berriki koteto retiratu da eta mito omen da ez, eta egiarran guretzat, Doneztebe horrentzat eta Remontin Aitugaren ontzat, bera ez dakit mito izatera lietuko den, baina guretzat ikaragarri izan du da berekin kantxa eta aldagela konpartitzea. Bizitokiak bizipoza eman dezake? Bai, ni uste baietz. Leku batin gustora baldin bazaude, bizipoz hori hortik etortzen da. Toki sekretu bat, non gustora sentitzeko eta orain arte sekretu izan dena? Bagierran ez, hola lasai egon behar dutenin edo nahikoa dut herritik o trenbidetik pase bat ematia eta hor bizikleta hartu eta zu bakarrik zure gauzetan pentsatzen hori nahiko izaten dut nik. Ez dut leku berezirik behar hortako. Eta egoera ere hori da? Ez duzu egoera berezirik behar gustora sentitzeko? Ez. Konpainia ona, gustora egon burukin eta hori nahiko da. Irakurtzea estion hartan zinuen ez izaizula gehiago gustatzen, libururen bat agian? Ez, urte pila, ni uste eskolan egon nintzenetik ez dutela libururik hartu eta irakurri, egunero irakurtze dute egunkaria,
o artikulo interesgarrin bat, o gustuko duten baten bat, baina liburua, aspaldi irakurri ez dut. Oroitzen naiz bere egunin Michael Robinsonen biografia bat irakurri nula eta gustatu zitzaidala, baina aspaldi zen hori. Aspaldi zen. Eta filme bat, pelikula bat? Bueno, filmeak edozein ez. Azkenin asko gustatzen zaizkit kirolakin erlazionatutako pelikula hoik, batez ere, egitazko historio batin oinarritu baldin bada edo holako zerbait, asko gustatzen zaizkit, ez? Eta abesti bat? Abesti bat ez dakit erraten. Edozein euskal kanta, oain edo, asko gustatzen zait Fito Fitipaldi, orduan bere edozein abesti errango nu. Ze mundua gustatuko lizaitzuke zure alabe guztea, edo ze mundua gustatuko lizaitzuke mendi 50 urte izatea? Nire alabe utzi nahiko nien, nik hartu duten mundu hobe bat, zail ikusten momentuotan, ikusita zenolako gizartea dugun ez, gustatuko zitzaidan, mundu bat bakin dagona, olako miseriak eta ikusten ez direnak, eta erran duzunez, naturarekin akordio bat ere iritsi dena. Zorionzu izateko errezeta bat? Ongi bizi, zintzoa izan, zurekin, zure burukin eta zure lagunekin, eta ondokukin gozatzea. Santi Uterga 3 hitzez? Elkarrizketa guzti bezala erran nuen Doneztebarra. Doneztebar gazte alaia. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.